Bueno, aste honetan laborategian landuko duguna izango da laborategiko materiala eta egingo ditugu ba arduratxo batzuk laborategiko materialarekin. Aurretik, laborategiko materiala landu aurretikan aurreko saioan kanikaren fabrikazioa eta grafikoak nola egin eta taulak nola antolatu, ba hori ere landuko dugu lehendabizi saioaren hasieran. Eta gero laborategiko materiala landuko dugu aste honetan laborategiko saioa. Hori aurreko astean landutakoari buruz, gero aurreko astelenean baita ere hasi ginen lantzen zer den materia. Taula batean adibide batzuk ba planteatu nituen. Eta zuek esan behar zenuten materia den ala ez. Ba, ez dakit, gasolina, ura, gorrotoa, bueno, ba, egon ginen adibide batzuk aztertzen, eta adibide hauetako batzuk, materia dira, eta beste batzuk, ba, ez dira materia. Lehendabizi, taula hori edo ariketa hori egiterakoan, zuen aurre ezagutzak, zuen ideiak proposatzen dituzute, eta gero ba bateratuz ba pixka bat hor ideia horiek ikusten da zeintzuk diren materiaren ba ezaugarriak. Hau da, ezaugarri batzuk ba gorrotoa, maitasuna horiek ez daukate ez masarik ez volumenik. Orduan ikusten da materia denean ura, gasolina, harria, harkaitza, lurra, ikusten da materia denean ba masa eta volumena dutela, baina ez baldin bada materia garbi dago ez dutela ez masarik ez volumenik. Horren alde batetik egon ginen hori lantzen. Gero baita ere materiaren agregazio egoerak edo materiaren egoera fisikoak hasi ginen lantzen. Hau da, zeintzuk dire, hau da, materia baldin bada, noski, materia baldin bada, zeintzuk diren solidoak, zeintzuk diren likidoak eta zeintzuk diren gasak. Orduan hor egon ginen eztabaidatzen, baldintzak ere eragiten dutela. Adibidez uraren kasuan ikusten da, ba, segun eta zeintzuk diren baldintzak, ba, kasu batzuetan baldintzen arabera, ba, solidoa izan daiteke ura, ba, izotza, gela izan daiteke, edota likidoa. Edota ura, ur lurrina izan daiteke. Eta gero aldaketa fisikoak eta aldaketa kimikoak, bueno, aldaketak hasi ginen lantzen, hau da, materiari aldaketak gertatu, bueno, gerta daitezke aldaketak materiaren kasuan. Eta orduan, ba, bueno, horre aldaketa fisikoak eta aldaketa kimikoak bereiztu genituen. Hau da, hasieran eta bukaeran. Eta bukaeran daukagun materiaren ezaugarria guk daukaguna berdina baldin bada, aldaketa fisikoa da. Adibidez, lurriketa. Adibidez, lurrinketaren kasua, ura daukagu hasiera eta ura daukagu bukaera. Ura lurrinketan baldin bada, hasieran eta bukaeran, ura daukagu. Ez dago aldaketarik. Baina beste kasu batzuekin, aldaketak gerta daitezke. Beste kasu batzuetan aldaketak gerta daitezke. Hau da, hasieran dauzkagu sustantzia batzuk, eta bukaera beste ezaugarri batzuk dauzkagu. Beste ezaugarri batzukin daukagu. Kasu honetan aldaketa kimiko dauzkagu. Eta hori aurreko saioan lan egin du. Aurreko saioan aldaketa kimikoaren kasuan pastilla efervescente bat hartu nuen. Ez zan aspirinako pastilla bat, baina bueno, pastilla etxo bat. Aste honetan denbora baldin badaukagu saiatuko gara esperimentu hau laboratorioan egiten.
Baina horrek esan egin nuena izan zen hartu pastilla bat. Hartu pastilla bat. Efervescencia edo gertatzen zaiona. Gas bat eratzen di. Eta gasa, eratzen den gasa, saiodi edo beste batean uzten dugu, eta gas hori saiodi honetatik ateratzen den hori honetatik doa, gasa. Eta gero, azpitikan hor burbuia txobatzuk atera egiten dira, eta burbuia ikusi egiten dira. Hala, nabaritzen da, pilula hau, erinaren pastilla edo pilula hau, kasu honetan zerbait gertatu egiten zaiola, hasieran ez daukagu karbono dioxidoa, bukaeran karbono dioxidoa daukagu, hau hasieran daukagun bikarbonatoa deskonposatu egiten da, eta gelditzen dira sustantzia batzuk, hondakin batzuk, gatz batzuk gelditzen dira, eta baita ere bat gertu egiten da, karbono dioxidoa. Horren, ikusenda kasu honetan hasieran daukagula sustantzia bat, bikarbonatoa, bukaeran, ba hor, gelditzen dira ontziaren, kasu honetan marrazki honen arabera saiodiaren saiodian gelditzen dira ondakin batzuk, gaz batzuk, eta baita ere gaz bat eratzen da. Orduan hasieran eta bukaeran ez dauzkagun sustantzia berdinak, ondorioz aldaketa kimikoa da. Orduan hori da gertatzen den, aldaketa fisikoa eta aldaketa kimikoaren kasuan. Laborategiko ditugu aldaketa hauek, eta garrantzitsua da zuek kuratzea zer den aldaketa fisikoa eta zer den aldaketa kimikoa. Garrantzitsua da behiztea. Barkatu. Bai. Oso gaizki entzuten da, eh? Bai. Bai. Ni behintzat gaizki entzute izut. A ber. Zuta behizela. Orduan ez nahiz ez zertzen teatzen. Horain hobeto entzuten dezute? Hobeto entzuten dezute horain? Esaten nahi zatek txataren bitartez, nik ondo entzuten dut, nik ere, baita hasieratik. Bale, ba, nire gauza izangoa, baina. Nik beti bezala, horain hobeto entzuten da. Bale, ba, hobeto entzuten barin bada, ba, jarraituko dut. Ez dut ondo entzuten. Bueno, ematen du hor denetatikan dagoen arazuna. Saiatuko nahi aurrera egiten, ea ondo entzuten dezuten. Zemen konpunkitak egitea, ba, komplikatu bada. Bueno, hor marrazki honetan, daukazute balantza bat. Eta balantza horretan, hor ikusten dezute 242 gramo. Berrunda berrogeita mazik gramo. Dala balantza honetan daukagun masa. Berrunda berrogeita mazik jartzen du. Bale, hasieran berrunda berrogeita mazik. Balantza honetan hor gainean daukagu aspirina eta prezipitatu ontzia urarekin. Eta zer egiten dugu? Pilula hau uretara botatzen dugu. Eta burbuiak ateratzen dira. Burbuiak ateratzerakoan, hor, burbuia hauei dagokion sustantziaren masa, hau da, burbuia hauek nolabait atmosferara dituzte. Orduan masa aldatu egiten da, hau da, masa dolabak atmosferara doa, eta atmosferara doan masa edo materia kantitate hori ezin dugu balantzarekin neurtu. Ezin dugu balantzarekin neurtu masa hori. Zer gertatzen da kasu honetan? Ai, barkatu. Hau, PowerPointian ondo ikusten da, baina hemen ezin da ondo ikusi. Gertatzen dana da, burbuiak atera ondoren, masa kantitate bat, produktu, aldaketa kimiko gertatu ondoren, produktua kanporatu egiten da, eta
gutxiago neurtu egiten du. Ez masa galdu egiten delako, masa ez da galtzen. Hasieran daukagun masa, orain daukagu. Gendun tokian, baina parte bat, atmosferara joan da. Zeren aldaketa kimikoaren produktu bat, gaz bada. Eta gaz hori, atmosferan dago eta balantzaren bitartez ezin dugu neurtu. Orduan, kasu honetan, ba, konturatu behar zarete masa hasieran eta bukaeran berdinen litzatekeela, baina aldaketa kimikoa gertatu denez eta produktu bat gaza denez, gaseosoa denez, ba, gaz hori ezin dugu balantzaren bitartez neurtu. Eta orduan gutxiago neurtzen da. Hori, PowerPointa ikusten baduzue, sistema materialen anistasuna PowerPointa ikusten balin badezute, jarriko dizu etxatean, sistema materialen anistasuna bat PowerPointa ikusten balin badezute, animazioak dauzkazute PowerPoint honetan, hemen bideokonferentzia sistemak ez digusten animazioak horrela ikusten, eta orduan zuek PowerPointa jartzen baduzu zuen ordenagailuan animazioak ikus ditzakezute eta orduan ikusten da ze gertatzen da. Gero klase bukaeran saiatuko naiz bueltatzen eta saiatuko naiz PowerPointa ongi jartzen. Orduan hementzen daukazute ba, esperimento bat, ba, aldaketa kimiko bat, kasu honetan aldaketa kimikoa daukazute. Hasieran pastilla hauetan bikarbonato egoten da eta bikarbonato hau deskonposatu egiten da gatz batzuetan eta gaz batean. Bak, alde batetik gatzak dauzkagu, gatzak eta karbono dioksidoa. Jarriko dizu etxatean bikarbonatoa hasieran, amaieran gatzak eta karbono dioksidoa. Amaieran gatzak eta karbono dioksidoa. Orduan gasa ez dugu balantzarekin neurtzen. Ezin dugu balantzarekin neurtu gasa. Eta ondorioz, balantzak masa gutxiago adierazten digu, baina masa berdina da. Amaieran, zati bat, gasa, balantzak ezin du neurtu. Eta hori da askotan aldaketa kimikoetan gertatzen dena. Kasu honetan aldaketa kimikoa da. Hasieran eta bukaeran sustantzia ezberdinak ditugu. Hasieran eta bukaeran sustantzia ezberdinak ditugu. Orduan aurreko saioaren bukaeran, ba, aldaketa fisikoak eta aldaketa kimikoak bereizten saiatu ginen. Eta hori da asignatura honetan dagoen helburu garrantzitsu bat. Bereiztu aldaketa fisikoak eta aldaketa kimikoa. Gero, laborategi saioan egon ginen neurketa lantzen eta neurketa lantzerakoan lehendabizi magnitudeak zer den magnitude bat azaltzen saiatu ginen, hori aurreko astean egin genduen laborategi saioan. Guk objektu bat balin badaukagu eta objektu horren ezaugarriren bat behatzen balin badegu, zeren objektuek ezaugarriak dituzte. Ba, imaginatu diametroa, imaginatu masa, edo objektu horrek egiten duen luzera, horren objektua edo gertaera. Ba, kasu honetan objektua mugitzerakoan gertaera bat daukagu. Bueno, a ber, ingoetan izango da maskarila kendu eta ber, hobeto entzuten dira zuen, ze bakarrik nago eta nik uste maskarila kentzia badaukadala bakarrik nagoelako. Askotan maskarilak ez duzten ongi entzuten, eta horren bakarrik nagoenez, bakenduko dut maskarila.
ez dago beste inor, orduan hemen kutsatzeko arriskurik ez dago. Gaur goizen ere ez da inor sartu. Orduan, a ber, ea hobetu entzuten den horrela, magnitudeak dira ezaugarri neurgarriak, guk neurtu dezakegu, eta magnitudeetatik batzuk dira fisikoak, magnitude fisikoak. Kasu honetan, masa luzera eta azalera dira magnitude fisikoak. Ze ezberdintasun dago magnitude eta magnitude fisikoen artean? Magnitudeak dira ezaugarri neurgarriak. Modu kuantitatiboan edo kualitatiboan neurtu dezakegu. Magnitude horiek modu kuantitatiboan neurtzen badugu eta magnitudearen balioa zenbaki baten bitartez eta unitate baten bitartez adierazten baldin badugu, orduan magnitude fisikoa daukagu. Zenbaki bat eta unitate bat, adibidez, 100 gramo magnitude fisikoa da. 100 zenbaki bat eta gramo unitatea, neurketa unitatea. Beraz, magnitude fisikoak dira normalean guk tresna aparatuekin neurtu egiten duguna. Modu kuantitatiboan, hori dira magnitude fisikoak. Gero aurreko laborategi saioan esan genuen, magnitude batzuk oinarrizkoak dira, masa eta luzera adibidez. Kasu honetan bi hauek jarri, bueno, gehiago badaude, baina kasu honetan diapositiba honetan masa eta luzera adierazten da. Baina badaude beste magnitude batzuk eratorriak direnak. Orduan, oinarrizkoen kasuan masa daukagu, hau da, guk masa definitu egiten dugu, eta definitu beharra daukagu, zeren masa ez dator beste inundikan, masa da gorputz batek daukan materia kantitatea, eta unitateak erabiltzen ditugu, ba, gramoak, kilogramoak, toneladak erabiltzen ditugu masa neurtzeko. Eta zenbaki baten bitartez egiten dugu, eta balantza, tresna bat erabili egiten dugu. Luzera ere oinarrizkoa da, guk luzera definitu egiten dugu museo baten, Pariseko museo baten, ez dakit Sevresen museoa dan, museo baten, dago metro patroia, metroa, hau da metroa. Orduan egiten duguna da objektuaren ezaugarria, metroarekin konparatu, konparazio bat egiten dugu, eta horrela zenbaki bat eta unitate bat erabiltzen dugu, metroak, zentimetroak, milimetroak. Orduan, masa eta luzera dira oinarrizkoak. Hori aurreko laborategi saioan landu genuen, oinarrizkoak, oinarrizko unitatea. Beste batzuk dira eratorriak. Eratorrien kasuan, nik oso txiki ikusten, ez da gizueko beto ikusten dezuten, oinarrizko magnitudeak eta beste magnitude batzuk dira magnitude eratorriak. Eratorrien kasuan, dituzten idazten. Idatzi nahi dut eta ez dituzten. Barkatu. Eratorria. Magnitude eratorrien kasuan, hemen, kasu honetan, diapositiba honetan, adibide honetan, daukagu azalera eta volumena. Hemen, eratorria horrein mugitu egin zait. Eratorria da, eratorria izan daiteke azalera, ia gezi bat hartzen dudan edo marratxo bat adirazteko. Eratorriaren kasuan azalera izan daiteke magnitude eratorria eta beste magnitude eratorri bat volumena izan daiteke. Eta unitateak erabiltzen ditugu. Eniz konturatu txatean galdera bat planteatu dezutela, magnitude fisikoak laurak aldira, nik esango nuke baietz. Guk masa neurtzen dugunean, zenbaki bat eta unitate bat erabiltzen badugu, ba, magnitude fisikoa da. Masa 100 gramo, 5 tonela da, 6,4 kilogramo, edo luzera 5 metro, 6 metro, 4 milimetro, edo azalera 2 metro karratu, 2 zentimetro karratu, volumena, ba, metro kubikoetan, ba, 5 metro kubiko, 2 litro, 3,6 mililitro, 4 zentilitro, orduan, laurak dira fisikoak, edo modu fisikoan adierazi ditzakegu laurak. Horretaz gain, bereizketa izango litzateke
batzuk oinarrizkoak direla, guk definitu egin behar ditugu, masa eta luzera, baina beste batzuk eratorriak dira. Ba, luzerarekin definitzen dugu azalera, edo luzerarekin definitzen dugu volumena. Jarriko dut, hola, diapositiba osoa ikusteko, eta laborategian, behintzat laborategi talde batzuekin egin gendun, aste honetan saiatuko gara berriz esperimentu egiten, kubo bat hartu genuen aurreko laborategi saioan, eta nik ere egin izuen esperimentua, kuboaren bilanoa berriz. Eta orduan, kubo honen luzera, kubo honen luzera, eta 10 cm, bider 10 cm, bider 10 cm. Nahi baduzute, dezimetro bat, bider dezimetro bat, bider dezimetro bat. Hartu genuen probeta bat, eta probeta horrekin saiatu ginen kuboa betetzen. Probetak neurtzen du litrotan edo mililitrotan. Normalean probetak mililitroak erabiltzen dituzte. Probeta gogoratu probeta bat. Gogoratu probeta bat zilindrikoa dela. Eta probeta bat erabiltzen dugu volumena neurtzeko. Kasu honetan probeta hau da 250 mililitrotakoa. Orduan, lau aldiz betetzen badugu probeta hau, lortzen duguna lau aldiz bete ondoren da kubo hau betetzea. Eta orduan ikusten da litro bat, probetaren bitartez neurtzen dugun litroa dela dezimetro bat, bider dezimetro bat, bider dezimetro bat. Hau da, dezimetro kubikoa. Orduan, litro bat dezimetro kubikoa da. Eta hori da, askotan, zailtasun bat. Askotan, mililitroak erabiltzen ditugu, baina baita ere erabiltzen ditugu zentimetro kubikoak. Orduan, bai kubikoak erabiliz, metro kubiko, zentimetro kubiko erabiliz, bai mililitroak erabiliz, hemen dauzkazuten adibideak erabiliz, jarriko dizuet laukitxo baten bitartez, hemen txelaukitxo batzuk laukitxo honetan, daukazute volumenaren adierazpena, bai kubikoetan, ba metro kubiko edo dezimetro kubiko, bai metro kubikoetan, edo zentimetro kubikoetan, bueno, hau ere zentimetro kubikoa da, adierazpen berdina da, CC zentimetro kubiko edo CM berriru zentimetro kubiko. Eta beste kasu batzuetan, litroak erabiltzen dira, litro, zentilitro eta mililitro. Beraz, kontutan izan behar duzue, ba, volumenaren adierazpena bierat hauetara egiten dela. Eta biak erabiltzen dira. Eta jakin behar dezute, erabiltzen bai, mililitro, zentilitro, litro, eta baita ere metro kubiko, dezimetro kubiko, zentimetro kubiko. Biak erabili behar dituzute. Hemen jarri dizuet ariketatxo bat, unitateekin. Unitateak bihurtzeko. Hor daukazute ariketatxo bat. Eta galdera da, zenbat kilogramo litro dira, borratuko dut, zeren, daurein hondik guztien, hola xe. Zenbat kilogramo zati litro dira 300 gramo zati dezimetro kubiko? Erantzuna hor jarri dizuet, hor txedaukazute erantzuna. Eta hurrengo diapositiba, daukazute prozesua. Hau da, lehendabizi guri planteatzen dizkigute, 300 gramo zati dezimetro kubiko. Dezimetro kubiko. Dezimetro iru. Horren zer egiten da unitate batzuetatik beste unitate batzuetara pasatzeko? Ba, biderkatu egiten da bat zenbakiren gatikan. Horren, nola jartzen da bat zenbakia? Ba, bat zenbakia jartzen da
ba guk lortu nahi duguna nolabait lortzeko, eskat, redundante xamarra da erabili duen espresio, baina alaxe da. Zan nahi dut, guk lortu behar ditugu, hau da, masa daukagu gramotan. Baina guri eskatzen digu ariketak zenbat kilogramo zatilitro. Oran guk gramo hauek kilogramotara pasa behar ditugu. Orduan, kilogramo batek zenbat gramo dauzka? Kilogramo batek kilo esan nahi du mila dauzkala. Orduan guk nahi dugu hemen kilogramoak eduki. Orduan jartzen dugu kilogramo bat. Baina bategatik biderkatzeko egin behar duguna da kilogramo bat zati kilogramo bategatikan. Baina ez dugu kilogramo bezala jarri behar dugu gramotan. Mila gramo. Eta kilogramo batek mila gramo dauzka. Zein da honen abantaila? Honen abantaila da guk izendatzailean eta zatitzailean gramo daukagula eta simplifikatu dezakegula. Eta horrela kilogramoak lortzen ditugu. Eta gauza bera gertatzen da, volumenarekin. Guk volumena daukagu dezimetro kubikoetan. Baina guk volumena hemen zatitzailean nahi dugu litrotan. Horren hemen guk jarri behar dugu litro bat. Galdera izango litzateke. Litro bat zenbat dezimetro kubiko da? Gogoratu, egin dugun esperimentoa kuboarekin. Kubo hau da dezimetro kubiko bat, 10 zentimetro edo dezimetro bat, bider dezimetro bat, bider dezimetro bat. Eta hau litro bat da. Ondorioz, litro bat zenbat dezimetro kubiko izango da? Ba, ikusi dugunez esperimentu honekin, bat. Bat dezimetro kubiko. Lehen bezala, biderkaketa hau egiten badugu, eta hau da, biderkaketa da bat, zeren litro bat dezimetro kubiko bat da bategatik biderkatzeagatikan, biderkaketan bat zenbakia da elementu neutro bat, ez da aldatzen, orduan hausia izango da emaitza. Abantaila dezimetro kubikoa eta dezimetro kubikoa simplifikatu dezakegula. Eta horrela guk lortzen dugu izendatzailean kilogramoa eta zatitzailean litroa. Eta hori da ariketak eskatzen zuena. Ariketak eskatu egiten zigun zenbat kilogramo zati litro. Eta horrela ja kilogramo zati litro lortu dezakegu. 300 bider bat zati mila, bider bat zati bat, osea 300 zati mila, ba ematen dugu zenbakia 0,3. Izendatzailean kilogramoak eta zatitzailean litro. Eta horrela guk orain sistema honen bitartez, bihurkeraren bitartez, sistema honen bitartez guk kilogramo litrotatikan, ez, gramo zentimetro kubikotatikan kilogramo zati litrora pasatzen gera. Eta horrela guk badakigu unitate batzuetatikan beste unitate batzuetara pasatzen. Eta normalean hau izaten da, ba egiten den prozesua. Normalean prozesu egiten da, biderkaketa hauek egiten dira, beti bat zenbakiaren gatikan biderkatu egiten da, unitate batzuetatikan, akaso honetan hasieran dauzkagu unitate hauetatikan, beste unitate batzuetara iristeko. Eta hori da normalean egiten den, edo normalean hori da normalean jarraitzen den prozedura edo teknika. Kursoan zehar horrelakoak egingo ditugu. Bai, saio teorikoan, astelenetako saioan, eta baita laborategiko saioetan. Saio teorikoan, gogoratu arazi dizuet, ba, bintzat laborategian hobeto ulertzeko ba, jarraituko ditugun ba, prozesu hauek. Eta zuek ere, ba, unitateen bihurkerak egiteko, unitate batzuetatikan, ba, beste unitate batzuetara pasatzeko. Normalean ikusiko dezute masa zati volumena dela magnitude importantea. Eta garrantzitsua da masa zati volumena magnitudeak ongi erabiltzea. Zeren masa zati volumena erabiliko dugu magnitude ezberdinekin. Ez da izango magnitude bakarra. Konturatuko zarete guk konzentrazioa horrela neurtuko dugula, dentsitateare horrela neurtuko dugu gramo zati dezimetro kubiko,
Eta disolbagarritasuna ere horrela neurtzen da. Orduan, kontzeptu ezberdinak, gramo, masa, zati volumena, moduan adiraziko dugu, eta horregatik adibide hau jarri dizuet, ba, zuek trebetasun pixka bat izateko praktikatu ezazue, praktikatuko dugu laborategi saioan, eta da, ba, garrantzitsua da, ba, hori menperatzea. Eta hasiko gera ja gaurko gai nagusiarekin. Gaurko gai nagusia izango da sistema materialak aztertu. Eta hasiko gara sistema materialak aztertzen. Eta horretarako ariketa bat daukazute. Pentsatzeko da ariketa. Zientzia egiteko komentatu nizuen garrantzitsua da, garrantzitsua oso garrantzitsua da pentsatzea. Eta ariketa hoxe da. Ondorengo sistema materialak ditugu. Eta hor adibide batzuk dauzkazute. Area, hondartzako area, itsasoko ura, airea, olio ozpina sistema, ur destilatua, esnea, granitoa, burdin kiskurrak, burdin pusketatxoak, kiskurrak, hiri gasa edo, bueno, ez da gauza bera, baina gas naturala ere izan daiteke, butanoa, iturriko ura, maionesa, altzairua, oksigenoa eta hidrogenoa nahastea, zerrautza eta ura nahastea, gaseosa eta lainoa. Zailkatu ezazue bi irizpide hauen arabera. Irizpide bat izango da agregazio egoera. Agregazio egoeran zuek adierazi behar dezute solidoa den, bai, ese bat idatzen ere, solidoa den, likidoa den edo gasa den. Eta konposizioa adierazi behar duzue. Homogeneoa den ala heterogeneoa den. Eta hori da, bai, ariketa. Goazen astera hondartzako arearekin. Hasiko gara hondartzako arearekin. Zuek zer esango zenukete hondartzako area? Zer dela? Solidoa, likidoa edo gasa? Lehendabizi materiaren egoera fisikoekin hasiko gara. Lehendabizi, hondartzako area. Txatean ari naiz irakurtzen, solidoa ari zaretela komentatzen. Solidoa, zergatik esaten dezute solidoa dela? Beti garrantzitsua da irizpideak garbi izatea. Hau da, guk esaten dugu dela solidoa zerbaitegatik. Guk irizpideak erabiltzen ditugu. Ze irizpide erabiltzen dugu esateko solidoa dela? Zeren guk ikasleekin lehen hezkuntzan hau landu egiten balin badugu, bueno, orain ari gara graduan, baina bueno, gu beti irizpide berritugu, garbi eduki behar dugu. Hau, esaten dugu solidoa dela zerbaitegatik. Zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu diapositiban, jarrita daukazut, dauzkazute, ba, solido, likido eta gasen ezaugarriak. Orduan, bueno, noiz esaten dugu zerbait solidoa dela. Zeren ariketak eskatzen digu, ba, esatea, ba, batzuk solidoak dira. Ba, forma konstantea edo forma ez dela aldatzen, noski temperatura aldatzen ez den bitartean, hau da, temperatura ez dugu aldatzen, temperatura berdinean gaude, eta, bueno, forma konstantea baldin bada, solidoa da. Forma aldakorra baldin bada, forma aldakorra baldin bada, likidoa da. Gatu, forma aldakorra, likidoa eta gasak daukate. Baina forma konstantea solidoak dauka. Eta hau da ezaugarri garrantzitsu bat. Irizpide garrantzitsua da, guk esateko zer den solido bat, zer den likido bat eta zer den gas bat. Forma konstantea dela esatea, ba, izango litzateke baita ere, ba, esatea volumena konstantea da. Bueno, volumena konstantea da, kasu batean. Likidoren kasuan ere, volumena temperatura aldatzen ezpada, berdina da. Gasen kasuan, segun eta zein denontzia, forma aldatu daiteke. Orduan, konturatu zaitezte, ezberdina dela kasu honetan, solido, likido eta gasen kasuan. Likidoak forma aldatzen du, baina volumen konstantea dauka.
solidoak dauka forma konstantea eta volumen konstantea. Gasak forma aldakorra eta volumen guztia betetzen du. Horren ari gara ja forma eta volumenarekin solidoak, likidoak eta gasak ezaugarritzen. Gero daukagu edapena solidoak ba, beti toki berdinean daude, beti dauzkagu solidoak toki berdinean, likidoa ere toki berdinean daukagu, baina gasak lurrindu egiten dira eta edatu egiten dira. Askotan likidoak usaitu egiten dute, baina likidoak usaitu egiten ditugu gas egoerara pasatzen direlako. Kontutan izan askotan, perfume honek usaina dauka, bai, baina perfumea usaindu dugu likidoa lurrindu egin delako. Eta orain gasa dugulako. Baina lurrinduko espaliz eluki usainik izango. Baina perfumen ezaugarria da usain izatea, horregatikan lurrindu egiten dira. Orduan esaten dugu likidoak eta solidoak ez direla edatzen, baina volumenean zehar, atmosferan zehar gasak edatu egiten dira. Eta gero daukago konprimagarritasuna. Hau da, guk volumena aldatu dezakegu, solidoak ez, oso presio edo oso indar handi egin beharko genduke solidoari zerbait gertatzeko. Orduan ia ez dira konprimitzen. Osea, esan dezakegu ez direla konprimitzen. Bueno, oso tajantek izatea zientzian zaila da, ze baldintzak aldatu dituzke. Esan dezakegu, bueno, solidoak ez dira konprimitzen. Likidoak nekez oso gutxi, baina indarra handi egin da baita ere. Baina gasak konprimatu egiten dira. Orduan gasak, likidoak eta solidoak bereiztu dezakegu. Hau egiteko hartu dezakegu xiringa baten bila noa. Xiringa bat hartuko dut. Eta guk xiringa honetan airea gasa balin badaukagu, guk gasa konprimatu dezakegu. Orduan gasak konprimatu egiten dira. Bueno, ezaugarri hauek kontutan izan da, bueno, ezaugarri, irizpide hauek kontutan izan da, ariketa ebaztea, ariketa ebatzi dezakegu. Hondartzako area solidoa dela garbi dago. Ez da edatzen, volumena berdina da, forma berdina da, hondartzako area. Itxasoko ura, zer da, solidoa, likidoa edo gasa? Itxasoko ura, zer izango litzateke? Likidoa, ez da? Asteazkenean egin genuen irtera, eta hor itxasoan, han ondarretan itxasoa ikusi genuen, lagin bat hartu genuen, guk ontzi bat hartu genuen, eta ontzia urez, ura likidoak ontziaren forma hartu zuen. Beraz, itxasoko ura likidoa litzateke. Airea? Bai, xiringarekin, guk airea konprimatu egin dugu. Orduan, gasak konprimagarriak dira. Gasak guk konprimatu egiten ditugu. Beraz, airea gasa da. Olio-ozpina sistema, hemendikan prestatuta utzi dut, hemen. Hemen daukazote olio-ozpina sistema. Goian dago olioa, kolore horixka, eta behan dago ozpina. Bueno, ozpina, ura dago kasu honetan, ikustet ura dela. Baina, bueno, ozpina azken batez ura eta azido bada. Orduan, portaera berdina izango luke. Orduan, galdetzen du komposizioa, gero ikusiko dugu komposizioa. Lehendabizi, solido, likido, gas, egoera fisikoak. Bigaren urratsa izango da komposizioa. Orduan, olio ozpina likidoa da. Bai olioa, bai ura, biak likidoak dira. Ur destilatua hemen daukazute. Ur destilatua likidoa da. Gero landuko ditugu konposizioak. Ur destilatua likidoa da.
zer gehiago eskatzen digu? Esnea. Ai, esnea asko egin zitek hartzia. Barkatu, banekin zerbait asko egin zitek dela. Baina, bueno, denok esagutzen duzu esnea zerren, esnea likidoa da. Granitoa. Ai, beste laborategian daukagu granitoa. Granitoa da harri bat, eta harri solidoa da granitoa. Ez dakit hemen laborategi honetan granitoa daukadan, begiratuko den momentu bat. Bueno, granito beste laborategian dago, baina gu hartzen balin badugu mineral bat eta mineral bat mineralak hementzen dituzute, hemen dauzkazute mineral ezberdinak. Granitoa harri bada, baina bueno, kasu honetan mineralak dituzute eta fosilak eta orduan bai mineralak eta bai fosilak dira solidoak. Orduan hemen adibidez hartzen balin badugu mineral bat Ezin dut paketea ondo ireki. A ber, paketea irekitzen dudan, jazta, lortu dut paketea irekitzea. Eta orduan hemen, daukazute mineral bat. Eta hemen beste mineral bat. Horan hor daukazute, ba, mineral mineral ezberdinak. Bale, hauek ere solidoak dira. Daukate bere forma, bere volumena. Granitoak daukan bezala. Burdin kiskurrak. Uste nuen jasota daukagu. Uste potetxo honetan, burdin kiskurrak daudela. Hartuko dut petri plaka bat. Ontzitxo bat, kasu honetan petri plaka bat hartuko dut eta burdin kiskurrak botako ditut. Hor ikusten da, bueno, kiskurrak eta batzutan ja agregatu moduan gelditu dira, orduan pixka bat txiki-txiki egingo dut. Eta horren burdin kiskurrak, ez dakit ikusten dezuten zerbait, saiatzen nahi naiz kamaran aurrean jartzen, burdin kiskurrak badira burdin pusketa solidoak. Burdin kiskurrak. Beraz, burdin kiskurrak solidoak dira. Irigaza, izenak esaten du, irigaza gaza da. Butanoa bonbonan barruan likidoa. Butanoa, bueno, bonbonatik ateratzen denean, presio aldatu egiten da, eta presio aldatzerakoan likidoa gaze guarara pasatzen da. Orduan, butanoa likido edo gaza izan daiteke, normalean gaza da. Buketxean gaza erre egiten dugu, eta hori da butanoa. Iturriko ura, hemen daukazute iturriko ura da likidua baita ere. Ontziaren forma hartu egiten du iturriko urak. Maionesa ere konsistentzia likido xamarra dauka. Altzairua, ba, sukaldeko tresnak normalean altzairuzkoak dira. Solidoa. Oksigeno-hidrogeno nahaztea gaza. Oksigenoa gaza da eta hidrogenoa gaza da. Biak gazak dira eta bien nahasketa gaza da. Zerrautza eta ura. Zerrautza da egurra txiki-txiki eginda. Eta uste dut hemen,
badukagola zerraut fiska bat. Hemen pote honetan dago zerrautza. Egurra txiki txiki inda. Eta orduan beste petri pleka bat hartuko. Bueno, kasu honetan erloju behira hartuko dut. Petri plaka izan beharan platertxo moduko erloju behira hartuko dut. Hor, erloju behira eta botako dut zerrautza. Hor daukasute zerrautza, egur kolorea, kolore marruiska eta da egurra txiki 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 inda. Ariketak esaten digu, zerrautza solidoa da, ura likidoa da, beraz, hor daukagu nahasketa zerrautza gehiura izango da likidoa eta solidoa. Bale, likidoa eta solidoa, kasu honetan, biak nola ezberdin, egoera fisiko edo agregazio egoera ezberdina dutenez, ba, bueno, izango dugu, solidoa gehi likidoa. Gaseosa, edaria, likidoa. Eta lainoa, airean daukagun lainoa, ba lainoa atmosferan dago eta lainoa alde batetikan atmosferan dago eta lainoaren barruan airea badago, baina lainoan baitere urtanta likido dauzkagu, beraz, globalki gaza dela esan dezakegu, baina gaza eta likidoa esatere elegoke gaizki. Ze lainoan dauzkagu urtanta likidoa. Bueno, selkatu ditugu, batzuk dira solidoak, beste batzuk likidoak, beste batzuk gazak, batzuk solido gehi likido, beste batzuk likido gehi gaz, orduan, kasu ezberdinak dauzkagu. Garbi daukazute zer den likidoa, zer den solido eta zer den gaza? Bai? Konforme? Orain dator, beste galdera, nire ustez, pixka bat komplikatuagoa dena, eta da, esatea, adiraztea, zein den komposizioa, sistema horren komposizioa zein den. Hau da, homogeneoa den, ala heterogeneoa den. Kasu batzuk, sinpleagoa dira, baina beste kasu batzuk, ez dira insinpleak eta ez dira inerrazen. Kasutzuk pixka bat komplikatu dira, pixka bat garbituko dut hau, eta goazen aztertzera kasu bakoitza. Hasiko gara hondartzako arearekin. Galdera izango litzateke, hondartzako area zer da, homogeneoa ala heterogeneoa? Zer uste dezute dela? Homogeneoa ala heterogeneoa? Txatean erantzun ezazue, edo mikrofonaren bitartez erantzun nahi baduzue. Ez dut erantzunik jasotzen. Zer da hondartzako area, homogeneoa ala heterogeneoa? Hemen pote honetan daukat hondartzako area. Ari zarete esaten heterogeneoa dela. Bueno, heterogeneoa den ala ez jakiteko, honena izango litzateke ikusi eta aztertu. Ez dakit inoiz, hondartzako area hartu dezuten eta aztertu duzueten hondartzako area. Orduan, kasu honetan, gero saiatuko naiz hartzen aurkezpenean, baina orain aterako naiz aurkezpenetikan. Eta partekatuko dizuet pantalla. Pantalla partekatuko dizuet. Pantalla partekatzerakoan, bueno, adibidez Word dokumentu hau. Hau asteazkeneko daukat prestatuta. Asteazkenean oztua zelkatzeko. Orduan orain, aplikazio baten sartuko naiz, eta sartuko naiz eView aplikazioan.
Bale, eView aplikazioarekin, daukat lupa bat, konektatu, ez dakit ikusten dezuten eView, bueno, nik momentu honetan bakar-bakarkan lupa ikusti daukat, nik pantalla ikusten dut. Jarriko naiz, bueno, ez, kaso honetan, jarriko dizuet lupa, orain ezin dizuet txata ikusi, eta ordan hartuko dut. Hartuko dut Petri plaka bat, ondarra zabalduko dut, eta luparekin, lupa digitalarekin, ea, funtzionatzen duen, lupa digitalarekin, area ikusten segituko gara. Ai. Hortxe daukazute, area. Segituko nahi zenfokatzen, bueno, hor daukazute area. Haber, horrela hobet ikusten dan, esku zelduta, hor. Hau izango litzateke luparen bitartez, area ikusita, ez dakit ikusten dezuten area. Norbaitek mikrofonarekin esan dezala, ikusten dezute arearen grano txikiak, mikrofon erabili, favorez. Bai, ikusten da. Ikusten dezute, ba, hau da mikroskopiorekin, ba, hor, ikusten dira partikula beltz batzuk, txuri batzuk, hori batzuk, eta hor, ba, ondartzako, ba, area izango dezuteke. Beste mineral batzuk ere seguru badaudela, mineral ezberdinak, eta hau izango litzateke ondartzako area, momentu honetan mikroskopio digitalarekin, ba, hor txari naiz ondartzako area erakusten. Beste adibide bat erakutsiko dizuet, eta beste adibide bat izango litzateke zerrautza. Hau da, zerrautza izango litzateke egurra txiki-txiki inda, eta hau zerrautza izango litzateke. Egurra ere neko sistema heterogeneo da egurra. Egurrak ere osagai ezberdina dauzka. Egurra txiki-txiki inda, hor ikusten dezute, kolore marroiska, hola, hobeto enfokatuta, hola, inaiz eskuan esku zeltzen, eta orduan honek dantza pixka bat egiten du. Eta burdinkizkurrak, klaro, kasu honetan burdinkizkurrak erdoilduta daude. Orduan, kasu honetan ez da benetako burdinkizkurra, izango litzateke kolore beltza duena izango litzateke burdinkizkurra, bestea da zikinkeria edo erdoildutakoa. Orduan hemen asko dago burdinkizkurra asko dago erdoilduta edo zikinkeria. Bueno, nik uste burdinkizkurra dela, poteak behintzat ustetala jartzen zuela edo ez duen ezen jartzen. Horren, kolore beltz duena da bakarrikan burdinkizkurra, bestea ez da burdinkizkurra. Bestea da zikinkeria. Nik uste hemen burdinkizkurra dagoela arearekin nahaztuta. Burdinkizkurra eta area dagoela hemen nahaztuta eta orduan hau imanarekin burdina eta area nahazteko edo banantzeko prestatuta dago. Orduan, kasunetan nahazte bada burdina eta area. Nik uste arearekin dagoela nahaztuta. Bueno, pixka bat nahi nizuen erakutsi mikroskopiorekin edo luparekin, ba nola ikusten dan. Horan, mikroskopioa berriz deskonektatuko dizuet. Hola, xe, mikroskopioa deskonektatuko dizuet eta berriz jarriko dizuet partekatuta. Hola, deskonektatu dut pantalla, eta orain berriz partekatuko dizuet artxiboa. Artxiboa lortzen dudan berriz partekatzea. Eta lortzen dugun berriz ikustea erabiltzen ari garen PowerPointa. Orduan, askotan begiz, zerbait ikusi egiten dugu, begiaren bitartez, ikusmenaren bitartez, eta beste kasu batzuetan, tresnak erabili ditzakegu. Ari da kargatzen berriz PowerPointa. Kargando artxiboa esaten dit niri. Ja, ez da, bigarren klasean gaude. Eta aurrera egingo dut, pasatu egin naiz, diapositibekin. Azkargi pasatu nahi zubarkatu, hemen txen gaude. Orduan, garbi dago ondartzako area, garbi dago ondartzako area, heterogeneoa dela. Zeren ondartzako arean dauzkagu sistema ezberdina.
Orain ikusi dugu burdin kiskurra, nik esan dizuet, usten un burdin kiskurra zana, baina hori ez da burdin kiskurra, arearekin ahaztuta dago, beraz. Bakarrikan partikula beltzak ziren burdin kiskurra homogeneo bada. Burdin kiskurra dalako bakarrikan burdina, eta burdina da sustantzia bat, eta sustantzia bat izan behar du homogeneoa. Eta hauetatik zeintzuk izango dira homogeneoak? Adibidez, garbi dago, ur destilatua ere homogeneoa dela. Bakarrikan ura dalako. Eta garbi dago butanoa ere homogeneoa dela. Bakarrikan butanoa delako. Hau epitzen niko garbiak dira. Hiru hauek homogeneoak dira. Bat burdina da, burdina, sustantzia bat, bakarra, burdina. Nik erakutsi dizuten luparekin, kasu honetan, nik uste tarearekin astrotzen gara. Butanoa ere, bakarrikan butanoa da, sustantzia bakar bat, eta orden homogeneoa, eta hor destilatua bakarrikan ura, baita ere homogeneoa. Sustantzia bakarra denean da homogeneoa. Ondartzako arean garbi dago, sustantzia bat baino gehiago daukagula. Ondartzako arean sustantzia bat baino gehiago daukagu. Eta ondartzako area da sistema heterogeneo. Oain guazen, sistema pixka bat komplikatuago batzuk aztertzera. Sistema komplikatuago bat izan daiteke itsasoko ura. Eta hemen, egin beharko genituzke konsiderazio batzuk. Itsasoko ura zer izango litzateke? Heterogeneoa edo homogeneoa? Claro, norbaitek izan dezake, bai, itsasoan zaborrasko dago. Eta zaborrasko balin badago, heterogeno izan daiteke. Baina beste batek izan dezake, bai, itsasoan daukago ura eta gatza, gatza disolbatu egiten da uretan, baina itsasoko ura da homogeneoa. Jarriko edo kolore berdearekin, homogeneoa dirazteko. Bueno, itsasoko ura zaborri gabe, homogeneoa izango litzateke. Zaborri gabe, bai, norbaitek esaten badu, bai, itsasoko uretan zabor asko dago, petrolio asko dago zabor moduan, plastiko asko daude, hor flotazioan, eta itsasoko ura heterogeneoa da. Bueno, hartzen badugu kutsatuta, orduan, kasu horretan, pentsa dezakegu heterogeneoa dela. Baina guk itsasoko ura zaborri gabe hartzen badugu, bai, itsasoko ura homogeneoa da. Asteazkenean ikusiko dugu itsasoko ura hartu genuen lagina, hor ozgailuan dago, eta bueno, ikusiko dezute, ba, bueno, ba, homogeneoa dela. Esan dugu ur destilatu homogeneoa dela, eta beste kasu bat daukagu hemen iturriko ura. Jau, iturriko uran ere egin dezakegu konsiderazio berdina. Iturriko ura zer da? Askotan iturriko ura ere marroiska ateratzen zaigu, beste batzutan gardenagoa. Orduan, iturriko ura erabat gardena izango balitz, iturriko ura homogeneoa izango litzateke. Baina askotan iturriko ura, ba, kolore pixka badauka, eta ez da izaten oso homogeneoa. Berez, homogeneoa izan beharko luke. Orduan, ariketa hau erantzuterakoan esango dugu, iturriko ura homogeneoa da. Baina orain goizean irekideet iturria hemen laborategian, eta kolore marroiska zeukan urak. Nik uste dut kainerietan, odietan, da, ez dakit erdoil pixka dagoen, eta uretara pasatzen den, baina hemen uran pixka, izan, gero erakutsiko, egingo dugu esperimentu txiki bat, eta ikusteko ze gertatzen den iturriko urarekin. Orduan, berez homogeneo izan beharko luke. Gero mi modu de sistema batzuk, baita ere homogeneoak direnak. Airea homogeneoa da. Hiru gaza eta butano esan dugu homogeneoak direla. Eta gazak alde batetara utzita, hartu dezakegu sistema bat solidoa, altzairua, eta altzairua da burdina eta karbonoa nahaztuta, baina nahazketa hau homogeneoa da. Altzairua erabat homogeneoa da. Gaseosa eta beste sistema bat homogeneoa, eta gaseosan daukagu gaz bat likido batean, baina homogeneoa da. Eta horrein egingo dugu esperimento txiki bat iturriko urarekin eta ur destilatuarekin.
Orduan kameran erakutsiko dizuet eta esperimentu egingo dugu. Esperimentu egiteko onena litzateke argia itzaltzea. Orduan argia itzaliko dut eta ea zer moduz ateratzen den esperimentua. Lehen probatu dut, baina gero orain ondo ateratzen. Bueno, laboratorioko argia itzali dut, hala ere uste dut ikusten diazula, nimitzen dire burua ikusten dut. Eta hemen, daukazute, hemen daukazute, boligrafo bat, puntero bat, laser punteroa dena. Orduan hemen, musukoa maskari behatzen barin badugu, ba ikusten dezute, hor kolore berde islatu egiten dela, eta orduan laser izpia litzateke. Guk, laser izpia, ikusten dezute hemen, batari jo egiten diola. Guk laser izpi hau airean, eta orain martxan dago, laser izpi hau guk ez dugu ikusten. Horren, hemen laser argi hau, laser izpi hau ikusten dugu zerbaitekin kontaktuan balin badago. Kasunetan, nire behatzarekin kontaktuan balin badago islatu egiten da. Baina bestela, laser izpi hau, laser argia ez dugu ikusten. Kasunetan argia ez dugu ikusten. Horrek esan nahi du sistema homogeneoa dela. Hau da, argia pasa egiten da. Dauzkagun sustantzietatikan, airean dauden sustantzietatikan, argia pasa egiten da, eta hor den da homogeneoa. Ur destilatua hartzen balin badugu, eta hau ur destilatua da. Kasu honetan, ur destilatua da, baina kasu honetan ikusten da lerro bat. Berez ez genuk ikusi behar lerrotxo bat. Berez argiak pasea beharko luke, ez dakiz zergatikan ikusten dugun lerrotxo bat. Lehen lerrotxo etzan ikusten ur destilatuaren kasuan. Espada lerrotxorik ikusten, eta ikusten da lerrotxoa, bai. Ba, lehen etzan ikusten ur destilatuaren kasuan, ez dakiz egertatu dan. Iturriko uraren kasuan, marroska xamarra zan eta heterogeno xamarra zan, hemen garbiago ikusten da lerroa. Ez dakit ikusten dezuten hor lerroa. Kaso honetan, iturriko gura homogenea izan beharko luke, baina, bueno, zikinkeri asko dauzka, eta zikinkeri asko dauzkanik zikinkeri hauek heterogeneak dira. Orduan, kaso honetan, ateratzen zaigu heterogenea dela, hor argiaren marra ikusten da, airean ez da ikusten, baina kaso honetan ikusten da, baina harritzen hauena da, ur destilatuan, zerbait ikusten da, baina gutxiago ikusten da. Zerbait, baina, bueno, segurazko ur destilatuak ere zikinkeri pixka bat ere izango du. Zerbait ikusten da, oso lerro difuminatu ikusten da. Baina oso lerro nabarmen ikusten da, ez genuke ikusi behar, behaneko nabarmena ikusten da iturriko uraren kasuan. Kasu honetan, iturriko ura hau ikusita, laboretegiko iturriko ura enuke dango. Zerik, neko espurutasunak dauzka. Iturriko ura, disolbatuta eukiberko genduke gatza. Orduan, esperimentuaren bitartez, argiaren bitartez, eta laserarekin oso ondo ikusten da, berez, homogeneo izan beharko lukeena, ematen du heterogeneo dela. Orduan, homogeneo heterogeneo argiarekin bereiztu dezakegu. Berez, iturriko ura eta ur destilatua homogeneo izan beharko lukete. Eta guazen orain beste kasu batzuk aztertzera. Kolore berdeak enduko dut, berdea berez homogeneoak izango lirateke. Hemen faltako litzeduke homogeneoa oksigeno eta hidrogeno, hau gazak dira eta bi gaz hauek nahasketa hau homogeneoa da. Burdin kiskurrak ere, zikinkeririk gabe, homogeneoa izango litzateke. Eta gelditzen zaizkigu kaso batzuk olio, ozpina, esnea, granitoa, maionesa, zerratzaura eta lainoa, ba, pixka bat komplikatuagoak direnak, batzu behintzat komplikatuagoak dira. Hauek kenduko ditut, eta goazen aztertzera beste sistema horiek. Lehen esan dizuet, askotan begien bitartez, zentzumenen bitartez ikusten dugunak engainatzen gaitu. Eta askotan hori gertatu egiten da. Hemen daukazote diapositiba honetan, esnea nola ikusten den mikroskopioan, interneten, Googleen jarri dut, nahi dut ikusi esnea mikroskopioen ikusita. Eta horrela, mikroskopioen ikusita esnea horrela ikusten da.
esne osoa. Bueno, claro, esne osoak sistema bada, eta esneak sistema bezala osagai ezberdinak dauzka. Adibidez, esneak hor daukazute koipea dauka. Eta koipea uretan ez da disolbatzen. Alde batetik koipea daukagu eta beste aldetik daukagu ura. Eta esnean koipea daukagu. Eta baita ere proteina dauzka. Orduan, mikroskopioaren bitartez guk esne ikusten balin badugu, garbi dago heterogeneo badala. Eta laserrekin egiten badugu, ez astu ditit esneak hartzea barkatu, hori aber laboratekin egiten dugun, esnearekin ere ikusten da oso ondo nola pasatzen argiak, nola lerro bat irudikatzen duen, eta nola sistema heterogeneo bada. Orduan, esnea sistema heterogeneo bada. Ze gertatzen da, koipetantak oso txikia direla. Gau, esnea ikusten dugunean, ikusten dugun zerbait, ikusmenaren bitartez, txurila, zerbait homogeneoa. Baina mikroskopikoki ez da homogeneoa. Horren, esnea berez da sistema heterogeneo da. Horregatik esan dizuet kasu hauek, itxin bat komplikatuago direla. Beste kasu bat, komplikatu xamarra dena, edo bintzat, esnearekin gertatzen dena, ba, baitere gertatzen dena da, maionesa. Maionesan, gu maionesa bat egiten dugunean, zerbait ura duena, hau da, ura eta proteina duena, arrautza, nastu egiten dugu, bueno, nastu, irabiatu egiten dugu olioarekin. Horan, berez, maionesa hau izango litzateke. Maionesan esnean bezala koipea daukagu. Eta dauzkagu koipe tanta txikia. Eta gu koipe tanta txiki hauek begiz ez ditugu berizen. Baina mikroskopioz, guk mikroskopioz ikusiko bagenu maionesa, interneten ere maionesa al mikroskopio jartzen balin badezute, ikusiko dezute nola koipe tanta txikiak ikusten diren, hor koipe tanta txikia daude hemen irudi honetan, eta horra maionesan daude koipe tantak, hor tanta moduko hoietan, ikusiko dezute koipe tantak, eta arraultza edo fase akuosoan egongo lirateke koipe tanta hauek. Horra, koipe tanta hauek ez daukate, hemen jartzen duen bezala, eskuinean jartzen duen bezala, ez daukate koalestentzia ditzen dena. Koalestentzia da bat egitea. Bueno, askotan, maionesa esaten dugu kortatu egiten dala. Maionesa kortatu egiten da, koipetantak elkartu egiten direnean. Koipetantak elkartzen dire eta daukagu alde batetik. Koipea eta bestaletik daukagu alde batetik koipea eta bestaletik daukagu faseak osoa. Ez nire askotan gaur egun testa abrik hauetan ez da hori gertatzen, baina garai batean baserritik ekartzen ziaten etxera ura, esnea, eta batzutan zerbaitegatik gutxitan, oso gutxitan kortatu bezala egiten zen. Bi fase esnearekin, bi fase koipea eta proteina kalde batetik eta ura besteletik. Orduan esnearen kasuan, esnea eta maionesa eta sistema heterogeneoak dira. Bai, hori da koipea eta esnea. Bi hauek heterogeneoak dira, ondartzako area bezala. Gertatzen da esnea eta maionesa ba likidoak direla. Hau garbia da. Olioa eta ozpina. Olioa eta ozpina ere sistema heterogeneoa da. Gertatzen da olioa eta ozpina ja bi fase bereiztuta ikusten direla. Lehen erakutsi dizuet pote batean nola potea. Hemen daukazute pote honetan, goian koipea eta bean paseak osoa. Orduan, ozpina paseak osoa, kasu honetan ura dela uste dut, ez da ozpina, baina bueno, ozpina izango galit bezala eta koipea goian. Kasu honetan irabiatu gabe dago. Eta beste kasu bat nahiko simplea da zerrautza eta ura. Guk zerrautza, egur pusketa txikia, uretara botatzen balin baditugu, flotatu egiten dute zerrautza, baina zerrautza eta ura, zerrautza ez da uretan disolbatzen. Orduan baita ere sistema heterogeneo bada. Eta kasu guztietatikan, gelitzen zaigun bakarra da lainoa. Eta lainoa ere da sistema heterogeneoa. Guk ikusten dugu zerbait txurila, eta dena txurila, orduan homogeneo bada.
Bakas honetan ez da homogeneoa, da heterogeneoa. Zergatik lainoa heterogeneoa da? Zergatik da heterogeneoa? Ba, lainoa delako zerbait atmosferan dagoena, lainoan airea badago, baina lainoa likidoa da. Eta ur tanta likidoak daude lainoan. Hau da, laino tartetik ibiltzen bagara busti egiten gara. Orduan, lainoa da sistema heterogeneoa. Ur tanta likidoak dauzkagulako. Eta uste honekin kasu guztiak aztertu ditugula. Batzuk dira homogeneoak eta beste batzuk dira heterogeneoak. Eta askotan ikusmenak engainatzen gaitu. Hain tanta txikiak dira, OIP tanta horiek, esnean eta maionesan daudenak, edo lainoan dauden urtantak hain txikiak dira, ba, kasu honetan, pentsatu egiten dugu homogeneoa da, baina ez da homogeneoa. Laino tartetikan ere, laser argiarekin egiten bari badugu, laser argia ere islatu egiten da laino tanta horietan, orduan hori ere ba, sistema heterogeneoa da. Argiarekin askotan ba, hori egiten da. Eta hau izango litzateke ba, irugarren ariketa, eta egin dugu irugarren ariketa, laugarren ariketarekin batera. Laugarrenean solido, likido eta gazen ezaugarriak dira, eta bueno, ikusi dugu kompresibilitatean arabera, volumenaren arabera, eta forma mantentzen denaren araberan, zeintzu diren solidoaren ezaugarriak, eta zeintzu diren likidoarenak, eta zeintzu gazarenak. Horren irugarren ariketa eta laugarren ariketa, ba, egin ditugu, ba, bagia lehendabizi laugarrena garbi egin behar da hirugarrena erantzuteko. Jakin zeintzu diren irizpideak ba, jakiteko. Barkatu, bai. Niri falta zait oksigenoa eta hidrogenoa zer dan eta irigasa. Oksigenoa eta hidrogenoa dira bigaz, bigazak nahiztu egiten dira, eta bigazak dira homogeneoa, oksigenoa eta hidrogenoa. Eta irigasa gauza bera. Irigasa edo gaz naturala, hor dauzkagun gazak nahastu egiten dira, daukagu gaz bat, gaz batean, eta baita ere homogeneoa da. Osea, oksigeno eta hidrogeno eta irigasa biak dira homogeneoak. Koloren kodigo erabiliz, besango dugu kolore berdea jarriko genioke, eta kolore berdea jarriko genioke. Bai, eskerrik asko. Bai. Bosgaren ariketan, ba, zerbait esan dugu bosgaren ariketak eskatzen duena. Bosgaren ariketak eskatzen duena da, bueno, esaten duena da, batzutan sistema homogeneoetan daukagu sustantzia bakarra, batzutan sustantzia bakarra daukagu, ba, aipatu dugu burdina, aipatu dugu ur destilatua, eta sustantzia bakarra balin badaukagu, bakarra daukagu eta homogeneoa da, bakarra daukagu, homogeneoa da, hemen ez dago bueltarik. Eta beste kasu batzuetan, bat baino gehiago daukagu. Bi edo gehiago. Ba, adibidez, gaseosa, zer izango litzateke gaseosa? Gaseosa da gaz bat, likido batian. Eta homogeneo bada, ordan daukagu. Gaz bat, likido batean, disolbatuta. Vale, orduan, galdera hemen dagoena da, zein irizpide erabiliko dugu homogeneoak eta heterogeneoak bereizteko? Balde batetikan, behaketa garrantzitsua da. Baina behaketa gure begien bitartez egin dezakegu, baina askotan mikroskopio erabili behar dugu. Eta mikroskopioak esango digu askotan, bi osagai horiek nahastu egiten diren, ala ez diren bi osagaiak nahazten. Eta gero argiaren edo laser izpiaren ezaugarria. Laser izpia pasatzen balin bada eta ez balin bada islatzen, orduan homogeneo bada. Baina ikusten badugu laser izpiak bide bat egiten duela, orduan esango dugu heterogeneo dela. Guk laser izpiaren lerro bat ikusten badugu, hor zerbait heterogeneo dago. Eta guk ikusten dugu lerro bat, laser izpiarekin, lerro bat ikusten dugu, laser izpiarekin, eta laser izpiarekin, lerroa, hain etxaten jartzen, lerroa ikusiko dugu, lerroa ikusiko edo behatuko dugu, islapena gertatzen denean. Islapena gertatzen denean. Eta islapena gertatzen da, zerbaitekin txoke egiten duenean. Eta zerbaitekin txoke egiten badu argiak, horrek esan nahi du, talka edo txokea balin badago, horrek esan nahi du,
heterogeneoa dela. Orduan, ez badugu guk ikusten laser izpia, homogeneoa da. Adibide bat, kasu honetan adirazteko. Lehen erakutsi dizuedan, adibide berdina jarriko dizuet, eta beste adibidetxo bat erakutsiko dizuet. Orduan, orain kamararai begiratu argi izan dut. Eta kasu honetan, laser izpia islatu egiten da nire eskuarekin talka egiten duenean, ikusten dezute argia. Baina nire eskuak entzen barin badet, argia ez da ikusten. Orain, orain hartuko dut, zerbait? Eta ez ikintzeko, hartuko dut, azpian ontzi bat. Orain hartuko dut, hautsa, eta behatzetan hautsa daukat, eta hautsa botako dut. Bale? Hautsa ikusten dugu solidoa dela. Baina kasu honetan, guk, argia jartzen balin badugu eta argia dago, eta argia dagoela hautsa botatzen balin badugu, ez dakit lerroa ikusten dezuten, hau laboratik egingo dugu, baina nahi nuen online saioan ere esperimentu egin. Hemen, lerro bat ikusten da, a ber, ez dakit zuek lerroa ikusten dezuten, hemen partikulak, hauts partikulak, egin lerroa ikusten dezuten. Hauts partikulak. Bai, ikusten da, eh? Bai, orduan, kasu honetan, airea partikula solidoekin kutsatu egiten balin badegu, sistema heterogeneoa da. Airea berez da homogeneoa. Ez dugu ikusten. Bueno, kasu honetan, orain ikusten da pixka bat, hauts pixka bat gelitu delako airean. Baina guk, hauts pixka bat botatzen balin badegu, ja sistema heterogeneoa bihurtu egiten da. Laboratigen ere, haber egiten dugun. Egiten espadet, laboratigen astu egiten balin bazei, gogoratu arazi laboratigen egiteko. Orduan, hori da gertatzen dena. Segundo txobat, eskua garbitzera noa, Orduan, argiarekin, eta ikusmena mikroskopioarekin identifikatu dezakegu sistema homogeneoa ala heterogeneoa den. Bueno, orain egingo dudana izango da, berriz deskonektatu egingo dizuet PowerPointa, hori, PowerPointa deskonektatuko dizuet, eta PowerPointa deskonektatuta presneukan link bat, baina ez dakit oain linka, hamentxe, presneukan YouTubeko bideo bat, ez dakit ikusiko ezuten YouTubeko bideo hau. YouTubeko bideoa jarriko dizuet, a ber, orain ja, galdu egin zait, markatu, eh? Galdu egin zait, bueno, hemen txendaukat, gero YouTubeko linka jarriko dizuet. Ez da egiten zuten dezuten? Por tanto, aquí tenemos agua.
Mari. Este no me ha dejado. ¿Bai? Ez da entzuten, eh? Ez da entzuten. Bueno, gero jarriko dizuet lotura. Bueno, egin duena izan da, pertsona honek. Pertsona honek jarri du ura eta gatza, eta orain esne pixka bat. Esne hartzen da eta tanta pare bat esne. Eskuinean nik ikusten dut ura eta gatza, eta ezkerrean esne tanta pare bat eta ura. Oain, latzerra jarriko du. Laserra jarriko du orain, nik egin duan bezala. Alde batetik egingo du urarekin, ura eta gatzarekin, eta beste alde egingo du ura eta esmearekin. Laserra. Orain, esnean ikusten da. Sí. Esnean ikusten da kolore gorrizka. Lerro bat, lerro gorrizka ikusten da esnean, eta uretan ez ikusten. Bueno, kenduko dizut bideoa, zeren izan didazki ez dezutela entzuten. Bueno, orduan hor daukazute efekto bat, Tindal efektoa ditzen dena. Ikusten dezute PowerPointa? PowerPointa ikusten dezute? Bai. Vale, orduan nik jarri dudan bideoa hortxe daukazute. Hau da, jarri dizuedan bideoaren lotura. Web horri honetan dagoen bideoa da, jarri dizuedana. Bale? Zerbaitegatikan galtzen espadezute lotura hau ondo jasotzen, kopiatu eta pegatu uste egin dezakezutela, ikus dezakezute orain YouTubeko bideo hori. Eta hor da, nor bideo honetan, argia erabili dute irizpide bezala. Bueno, aurrera jarraituko dugu. Ja, marrak dira, eta gauza askoz gehiago landu nahi nituen, baina, bueno, ari gara pixkanaka. Hemen daukagu esne eta maionesa, sistema heterogeneoak dira. Orduan, diapositiba honetan, ba ikusi duguna nolabait nahi nizuen adirazi. Alde batetik handauzkagu disoluzioak, ba imaginatu, gatza, gehiura, ai, gatza, ze, zaila den, hemen idaztea. Gatza gehi ura, ba, disoluzio bada. Ez badugu gatz asko botatzen, gatz gehiegi botatzen badugu, gatz guzki ez da disolbatzen. Eta gero dauzkagu suspensioak eta emulsioak. Ordan, disoluzioak dira homogeneoak, hor bideo honetan ikusi den bezala, eta gero suspensioak eta emulsioak dira heterogeneoak. Suspensioa da lainoa, adibidez. Heterogeneoak. Adibidez, suspensioa da lainoa. Partikula batzuk dauden, lainoan dauden urtantak eta mugitu egin daitezke. Eta gero zukaldean egiten duguna, zukaldaritzan, ba, maionesa bat egiterakoan edo esnearen kasuan emulsioak dauzkagu. Eta zukaldari famosoak beti emulsioak egiten egoten dira hori da, zukaldariek egiten dutena. Emulsioak dauzkagu. Horren emulsioen ezaugarria da hor badaukagula sustantziaren bat tensoaktibo moduan jokatzen duena. Tensoaktiboa da partikula bat bi erakarpen indarrak dauzkanak. Tensoaktiboaren zatitxo batek erakartzen du koipea eta beste zatitxoak ura erakartzen du. Horren tensoaktiboak egiten dutena da emulsio bat formatu partikulatxo batzuk, partikula oso txikiak eta partikula horiek egonkorrak dira. Eta hori azukaldariek egiten dutena emulsioa prestatu. Hemen dago galdera bat, eta horrengo diapositibarekin, bueno, hau erantzun dugu, argiarekin zegertatzen den. Argiarekin, ez ziba jarri nahi nuen, argiarekin, disoluzioetan argia ez dugu ikusten, baina emulsio eta suspensioekin argiaren lerroa ikusten dugu. Hemen lerroa ez genuke ikusiko, ez da marratxo batzu jarriko ditu, baina hau ere ez genuke ikusiko, ez genuke ezer ikusiko disoluzioen kasuan. Baina heterogeneoa da nian hor argiaren edo laserraren marratxoa ikusi egiten da. Eta hurrengo diapositiban, dauzkute alde batetikan homogeneoak, eta homogeneoak dira disoluzioak, eta disoluzioetan partikulen arteko distantzia da oso txikia.
Horren horregatik da homogeneoa, partikulak hain txikiak dira modu homogeneoan daudela banatuta, sakabanatuta. Baina beste kasu batzuetan dauzkagu sistema heterogeneoak. Eta sistema heterogeneoetan dauzkagu partikulatxoak, partikula ezberdinak, eta partikula hauen arteko distantziak handiagoak dira. Beraz, askoz handiagoak dira partikulen tamainak, ez distantzia, tamaina barkatu gez izan dizuet. Partikulen tamainak handiagoak dira eta orduan sistema heterogeneo bat eratu egiten dute. Esnearen kasuan kaseina esnea da, maioneza, emuz bat egiten dugunean edo granitoaren kasuan. Orduan, kasu batean dispersio, izaten da oso dispersio, partikula oso potoloak, granitoaren kasuan, eta beste kasu batzuetan partikulak oso txikila dira, baina partikulak daukate tamaino bat, heterogeneoa bihurtzen direnak. Orduan, hau dira, eskuinoko hauek dira heterogeneoak, eta disoluzioa, soluzionez deitzen duena, diapositiba honetan, soluzionez da homogeneoa. Heterogeneoa hauek izango lirateke, heterogeneoak, eta homogeneoa disoluzioen kasua izango lirateke. Eta partikulen tamainaren arabera, kasu honetan bereiztu dezakegu zeintzuk diren homogeneoak eta heterogeneoak. Bueno, erantzuna hor daukazute, ariketaren erantzuna gorriz daukazute, eta hemen daukazute kolore gorriarekin eta urdinarekin, zeintzuk diren heterogeneoak eta zeintzuk diren homogeneoak. Batzuk diren heterogeneoak, area, olio, ozpina, esnea, granitoa, maioneza, zerrauta, lainoa, hau dira heterogeneoak, eta gorriz dauzkazute homogeneoak. Koloren bitartez, hor ikusi ditugun adibide horietan, hor adierazi nahi dizuet, zeintzuk diren heterogeneoak eta zeintzuk diren homogeneoak. Koloren gorriarekin homogeneoak eta heterogeneoarekin heterogeneoak dira, berda inaiz marrazten, hain un gorria marraztu. Homogeneoak eta heterogeneoak urdinarekin. Orduan hor dauzkazute PowerPointean erantzunak. A ber, aurrera jarraituko dugu. Hau azken batez da galderaren erantzuna eta egin dugu. Hau ere ikusi dugu, landu dugu, ze ezberdintasun dagoen solidoen artean, likidoen artean eta gazen artean, hau lehen hezkuntzan landu egiten da, lehen hezkuntzan solidoak, likidoak eta gazak landu egiten dira, lehen hezkuntzan landu egiten dira solidoak, likidoak eta gazak, hortxean daukazute, eta aurrera jarraituko dugu. Hemen daukazute ariketa bat. Ariketa bat daukazute hemen, orduan zuen uste zein izango litzateke homogeneo eta zein heterogeneoa. Zeinik dauka tankera homogeneoagoa eta zeinik heterogeneoagoa. Argia piztuko dut, zein ilunpetan gelitu nahi zazik. Zeinik litzateke homogeneoagoa eta zeinik heterogeneoagoa. Homogeneoa lehenengoa. Ezkerrekoa. Bai. Homogeneoa ezkerrekoa. Dauzkagu partikula gorriak eta urdinak erabat nahaztuta. Orduan, modu homogeneoagoa ezingo litzateke. Zene, daukagu gorria urdina, modu homogeneoa litzateke. Eta eskuinean dauzkagu urdinak alde batean eta gorriak bestaldean. Orduan, heterogeneoa eskuinean izango litzateke. Beraz, hau homogeneoagoa, eta beste hau heterogeneoagoa. Homogeneoagoa ezkerrekoa eta homogeneoagoa ezkerrekoa. Homogeneoagoa ezkerrekoa eta heterogeneoagoa eskuinekoa. Eta beste hau, homogeneo ala heterogeneoa. Kaso honetan, ez da bat urdina bat gorria baizik eta dauzkagu urdin batzuk eta gorri batzuk, eta granate batzuk. Hora, nik kaso honetan nik esango nuke heterogeneoa dela. Dauzkagulako
batzuk, txar, dauzkagu, maionesan bezala, imaginatu, maionesa dela, eta dauzkagula, tantatxo batzuk, ura, edo, ura, uraren fasea litzatekena, arrautzaren fasea, eta beste fase bat izango litzateke koipearen fasea. Orduan, koipea eta arrautza tantatxoa dauzkagu. Orduan, kasu honetan, nik esango nuke, irudi hau heterogeneoa dela. Orduan, ikusmina, bai, izan daiteke, baina ikusmena ez da ezaugarri bakarra. Ze ikusmenaren bitartez, bueno, esaterakoan ikusmena da gure pentsamendua. Askotan guk pentsatzen dugu, dana txurila da esnea bezala, eta horren, dana txurila izateagatik homogeneoa da. Edo pintura erosi dugu, eta pintura txurila da, eta homogeneoa da. Bo, askotan pinturak ez dira erabat heterogeneoak. Pinturetan pigmentuak dauzkago, eta pigmentuak izaten dira partikula solido batzuk. Horren, pinturak normalean heterogeneoak dira, esnea heterogeneoa den bezala. Horren, ikusmena, bueno, askotan ikusmena bai, baina mikroskopioa behar dugu. Eta mikroskopioak garbiago esaten digu homogeneoa den edo heterogeneoa den. Askotan guk ikusi behar ditugu zer daukagun eta askotan mikroskopikoa erabili behar dugu. Askotan zaila da esatea. Fase bakar-bakarra, homogeneoa. Baina askotan zaila da, eh? Eta irudi honetan daukazute Calvin eta Hobbesen komiki bat. Eta orduan, importantea da Calvinek egiten duen galdera. Eta Calvinek egiten duen, komiki honetan, Calvinek egiten duen galdera da, zergatik, bueno, galderaren protagonista eguzkia da. Hau da, egiten du galdera bat, eguzkeri buruz, protagonista da eguzkia. Baina, klaro, galdera da. Zergatik eguzkia mugitzen da eta eguzkia jarri egiten da? Hau, eguzkia jartzeak suposatzen du eguzkia mugitu egiten dela. Hau, guk ikusi egiten dugu eguzkia mugitzen. Guk eguzkia posizio ezberdinetan ikusten dugu. Gauza bada guk ikusten duguna eta beste gauza bada errealitatean gertatzen dena. Eta askotan errealitatean gertatzen dena ez da ikusten duguna. Eta askotan bi gauza diferente dira. Ze ikusten dugu mugitzen, baina ez da mugitzen. Zeren mugitzen dena gugea, ez eguzkia. Horan askotan ikusmenarekin kontuz. Eta jarriko dizu etxatean, kontuz ikusten edo behatzen dugunarekin. Askotan errealitatea era bat ezberdina da. Eta kasu honetan gure pertzepzioak esaten digu eguzkia mugitzen dela, baina benetan eguzkia ez da mugitzen, gu mugitzen gea. Horan kontuz sistema materialetan eta beste gai batzuetan ikusmenarekin. Hemen daukazute testu liburu bat, seigarren mailakoa, lehen hezkuntzako seigarren mailako testu liburu daukazute, eta testu liburu honetan jarriko den luparekin, aber hobeto ikusten dugun, hortxe, luparekin hobeto, orduan solidoen ezaugarriak, likidoen ezaugarriak, eta gazen ezaugarriak lehen hezkuntzan landu egiten dira. Eta zuek garbi eduki behar dezute zer den solidoa, zer den likidoa eta zer den gasa. Testu liburuak esaten digu, eta irakurtzera noa, testu liburuak esaten duen irakurtzera noa. Naturan, materia hiru egoera desberdinetan egon daiteke. Solido egoeran, likido egoeran eta gas egoeran. Egoera honetako bakoitzak, propietate jakin batzuk ditu. Solidoen propietateak. Zerra hor dauzkazut daukazute, ba, solidoen propietate nagusia. Esan dugu propietate nagusia, volumen finkoa dute solidoek. Forma ez da aldatzen, forma ez da aldatzen. Konforme, indar bat aplikatuta, bueno, indar bat aplikatuta forma aldatu daiteke solidoen forma, baina, bueno, forma normalen indarrik ez badugu aplikatzen, ez da aldatzen. Askotan solido baten forma aldatu daiteke. Guk indarro zondilekiten bali bat dugu, bat, burdina, hemen indar bat eginda, ba, deformatu dezakegu, eta solido da. Eta gero solido batzuk dira oso erresistenteak, depende, batzuk dira erresistenteak, ba, hormigoia adibidez, etxeak egiteko erabiltzen dugu sustantzia bat ba oso erresistentea. Ezagutzen dezute hiru txerritxoen ipuina? Hiru txerritxoen ipuina ezagutzen dezute? Bai. Bai, ezta?
Orduan, hiru txerritxoen ipuinak materialen erresistentzia lantzeko oso ipuin polita da. Zuek lehen hezkuntzako lehenengo mailan materialak bereiztu dezakezute hiru txerritxoen ipuina erabiliz. Zeren aurrezkuntzan eta lehen hezkuntzako lehenengo mailan zuek hiru txerritxoen ipuina erabili dezakezute. Ze txerritxoak egiten dute etxea, etxe egiten dute lastoarekin izan daiteke, gero egurrarekin eta gero hormigoiarekin. Hina iso zondo gogoratzen, baina, bueno, lastozko etxeak eta hormigoizko etxeak daukate oso erresistentzia ezberdina. Orduan, ipuin hori erabili daiteke erresistentzia lantzeko. Malgutasuna, bueno, malgutasuna izango litzateke guk tolestatzeko daukagun gaitasuna. Papera solidoa da, tolestatu dezakegu. Oial bat solidoa da, tolestatu dezakegu. Orduan, tolestagarritasuna, fleksibilitatea, malgutasuna, fleksibilitatea, tolestagarritasuna, da soliduen beste ezaugarria. Beira puskatu egiten da, orduan beste ezaugarri bada hauskortasuna. Hau da, ez da deformatzen, eske hautsi egiten da. Eske ez da malgoa, malgoa deformatu egiten da, baina ez da apurtzen, baina hauskorrak apurtu egiten dira. Malgukiak, beste batzuk dira elastikoak. Sustantzia batzuk, indar bat egiten dugu, malguki bat eta elastikoak dira. Eta beste batzuei marra bat egiten diegu eta marra oso erres egiten diegu bat solido batzuei eta beste batzuei ba ezin diegu marratxo bat egin. Orduan marra bat egiterakoan ba bueno, hemen adibidea betikoa dago diamantea. Hor diamantea aipatzen du, diamantea badakizute oso gogorrena dela eta ezin degula marrarik egin diamantean, bakarrikan diamantearekin. Likidoen kasuan, likidoek dauzkate beste propietate batzuk, ba likidoek daukaten propietate bat biskositatea da, liskatasuna. Batzuk biskosoagoak dira eta beste batzuk ez dira inbiskosoak, hemen biskositatearen irudi badaukazute eskuinean, eta likidoak askotan lurrindu egiten dira, ura lurrindu egiten da. Perfumeak likidoak dira eta lurrindu egiten dira, ordan lurrunkortasuna da likidoaren beste propietate bat. Likidoak forma aldatu egiten da, forma aldakorra dute, ala ere likidoen volumena finkoa da. Pasako naiz beste horri aldera, eta hemen gazak dauzkazute. Gazak dauzkazute, kasu honetan gazek ez daukate formarik, forma asko hartzen dute gazak, ez dute volumen finkorik, eta hori da gazen ez daugarria. Gazak edatu egiten dira, perfume bat lurrindu ondoren, perfumea gaza denean, ez likidoa, gaza denean, lurrintzen denean, guk usaindu egiten dugu. Eta gero gazak lehen xiringarekin egin duen bezala komprimatu egiten dira. Hemen daukazute adibide berdina xiringarekin. Bueno, laborategian, egin ebenen badezute, badauzkagu xiringak eta egin dezakegu esperimentu hori. Eta gero harikita hauetan ikus dezakezute, solido, likido eta gazen kasuan, zeinek daukan forma finkoa, solidoak daukate forma finkoa, likidoak hartu egiten dute ontziaren forma, beraz aldakorra da likidoena, eta gazena dudari gabe. Eta, hemen esaten du, osatu gabe dago. Ariketa hau osatu beharko genduke. Forma finkoa izango du solidoak. Forma finkoa aldu likidoak. Hemen jarriko genduke, baietz edo esetz? Ezetz. Orduan, ezetza adirazteko, jarriko dugu marratxo bat. Eta baietzkoa aldatzeko, baiezko adirazteko egingo dugu horrelako ikurra. Horrela ondo egongo litzateke? Ondo edo gaizki? Horrela. Eta hemen horrela jarriko genduke ondo egoteko? Gazak ez daukatela forma finko edo aldakorrik? Bueno, volumena solidoak dauka finkoa, likidoak ere volumen finkoa daukate, orduan hemen ezeskoa litzateke, eta gazek elukete izango ez volumen finkorik, eluke izango volumen finkorik, orduan volumena gazen kasuan aldakorra izango litzateke. Osa, gazak komprimatu daitezke, orduan, ez zaitondo gelitu, hola. Gazak volumen aldakorra izango lukete, guk gazak komprimatu egin dezakegu. Bueno, hau da lehen hezkuntzako ariketa bat, ez dakitondo egin duan, baina, bueno, zuzenduko didazue gaizki egin balin badet ariketa. Eta gero, guk indar bat egiterakoan deformatu egiten dugu, deformazioa berreskuratzen balin bada elastikoa da,
Eta hori da, elastikotasuna, berreskuragarritasuna, eta malgutasuna aldiz da tolestagarritasuna. Guk oiala, papera, malguak dira tolestatu dezakegulako. Eta zergatik gasek ez dute, ba bueno, hau... Bueno, zergatik galdera da, galdera komplikatu. Hau aurrerago erantzungo dugu. Hau utziko dugu aurrerago, zeren zergatikan komprimatu daitezkeen erantzuteko guk ikusi behar dugu gasak nolakoak diren. Eta hori azkeneko gaia da, nolakoak diren gasak. Orduan hori komplikatu xamarra da, baina lehen hezkuntzan daukazute planteatuta ariketa hori zergatikan da. Horren hemen daukazute lehen hezkuntzako... Daukazute lehen hezkuntzako testu liburu batean, lehen hezkuntzako uste seigarren mailan, ba, nolako ariketak ba, planteatzen dituzten. Eta hauek zuek ezagutu behar dituzute eta menperatu behar dituzute. Eta baita ere lehen hezkuntzan lantzen dira sistema homogeneoak, lehen ikusi duguna lantzen dira lehen hezkuntzan sistema homogeneoak eta sistema heterogeneoak. Orduan guk alde batetik handauzkagu sustantzia puruak, sustantzia bakarra, ura, ur destilatua, eta gero dauzkagu nahaztea. Orduan hor, lehen da bizi banak eta hori daukazute sustantzia puruak eta nahazteak, eta gero nahazten kasuan, kasuistika honetan, kasuistika horretan, detondo egingo, kasuistika honetan, kasu honetan, daukazute dikotomia hau. Dikotomia da homogeneoa den, edo eta heterogeneoa den. Eta orduan hemen, adibide batzuk daude, eta goazen adibide horiek ikustera. Oso simple dira, urrea da solidoa eta urrea da solidoa eta homogeneoa, sustantzia bakarra. Gatza, solidoa eta homogeneoa. Bakarrikan gatza daukagu, sustantzia bakarra. Azukrea da, sustantzia bakarra, homogeneoa. Piritaren kasuan, bakarrikan pirita balin bada eta pirita purua balin bada, ba, pirita daukagu. Burdin sulfuroa da pirita. Ordan pirita burdin sulfuroa denez, sustantzia bakarra. Gertatzen da, mineral bat hartzen dugunean, gero ezpurutasunak dauzkala. Beste kasu hauek dira oso ezberdinak. Aurrekoak homogeneo diren bezala, hemen daukagu heterogeneoa. Heterogeneoren kasuan daukagu granitoa eta daukagu fideo zopa. Garbi dago fideoa eta zopa heterogeneoa dela. Eta gero hortzetako orea ere heterogeneoa da eta kakaoa esnearekin, esnea ja heterogeneoa da, beraz esnea eta kakaoa bagoatikan heterogeneoagoa. Eta ja esnea ja heterogeneoa da. Eta hemen dauzkazute ba beste adibide batzuk, normalean lurrinetan koipea ere egoten da, eta normalean lurrinak heterogeneoak izaten dira, koipea izaten dutelako lurrinek. Itxasoko ura kutsatuta balin badago, kutsatuta heterogeneo izango litzateke. Hemen esaten du heterogeneoren adibidea, baina bueno, depende itxasoko ura kutsatuta dagoen. Edo itxasoko ura arrainekin hartzen badugu heterogeneo da, bai, baina arraini gabe bakar-bakarkan itxasoko ura garbi-garbia eta bakarkan disolbatuta gatza uretan, kasu honetan homogeneoa dela esan dezakegu, segun nola konsideratzen dugun itxasoko ura. Gasa homogeneoa da, eta altzairua, solidua eta homogeneo da. Bi hauek homogeneoa, azpiko bi hauek, eta hemen itxasorena segundola konsideratzen dugun, eta lurrinek normalen heterogeneoak izaten dira. Horren hemen dauzkazote adibide batzuk, ba, lehen hezkuntzan lantzen dira. Lehen hezkuntzako adibide txo batzuk. Eta hemen ba, pixka bat irizpideari buruz. Ze irizpide daukagun, eta nola, nolako ezaugarria daukaten. Homogeneoak izaten dira disoluzioak, nahi nuen azpimarratu disoluzioa. Nahi nuen azpimarratu disoluzio kontzeptua, disoluzio kontzeptua azpimarratu nahi nuen, eta horren disoluzioan daukagu solutua eta disolbatzailea. Eta galdetzen du, zein dan solutua eta zein dan disolbatzailea. Horren guk hartzen barin badegu gatza eta ura, guk gatza eta ura nahaztuta daukagu disoluzioa. Disoluzioa. Bale? Zindek ez da idatzi ere egin. Disoluzioa. Ez da xaguri gabe nago, hemen, disoluzioa. Zergatika
Gatza da solutua. No, esaten da. Gatza solutua. Solutua. Eta ura disolbatzailea. Disolbatzailea. Eta hau disoluzioa. Zergatikan solutua da gatza? Zergatik solutua da gatza? Galetu egiten dizuet. Porque hori da disolbatzen dana, ez? Baina zergatik esaten dugu hori disolbatzen dela? Ze esan dezakegu, ura disolbatzen da gatzean, gatzan. Ze gatza desagertzen da ur artean. Edo ura desagertzen, bueno, uretan ere gatza desagertzen da, esan nahi dut. Arrazoia izango litzateke, gatza solidoa da. Ura likidoa da. Disoluzioa likidoa da. Orduan, zein da solutua, zein da disolbatzailea? Beha, disolbatzailea izaten da beti fase berdina duena. Zan nahi dut. Guk balin badaukagu, disoluzioa likidoa. Disoluzioa likidoa balin bada. Disolbatzailea likidoa izango da. Orduan, ura da disolbatzailea egoera fisiko berdina duelako, disoluzioaren egoera fisiko berdina duelako. Vale? Erabiltzen da egoera fisikoa arrazoitzeko. Disoluzioa izango bale solidoa, gatza izango litzateke disolbatzailea. Baina kasu honetan hori ez da gertatzen. Orduan txatean albalin badet berriz jarriko dizuet, ez dakit hartzerik izango deten txatean ditu inusten txatean jartzen ez dituzten. Kasu honetan kontutan eduki behar dezute zein den egoera fisikoa. Egoera fisikoa disoluzioarena likido balin bada, disolbatzailea ere likidoa da. Horan, disolbatzailea eta disoluzioaren egoera fisikoa berdina da. Hori da kontu zeki behar dezutena. Eta hori da irizpidea, erabiltzen den irizpidea, egoera fisikoa. Eta hemen laburpen bat, materia ikusi duguna dauzkagu nahastetan eta sustantzia puruan. Nahaste izan daiteke mineral bat, hemen daukazute mineral bat. Edo airea lainoekin. Nahasteak izan daitezke homogeneoak eta heterogeneoak. Eta gero dauzkagu sustantzia puruak. Azukrea sustantzia bada. Bur destilatua sustantzia bada, ura. Burdina, burdina da. Sustantzia bakarra, ordan dauzkagu alde batetik. Nahasteak eta dauzkagu sustantzia. Sustantzia bakarra denez beti izango da homogeneoa. Gaur zer gehiago ikusi dugu? Gaur ikusi dugu sustantzia sistema batzuk homogeneoak direla. Zeintzu dira homogeneoak? Ba, homogeneo izan daiteke sustantzia bakarra dugunean eta hauek homogeneo dira edo disoluzioak dauzkagunean. Horan dauzkagu sustantzia bakarrak, sustantziak eta disoluzioak. Hau dira homogeneoak. Hor ikusi ditugu adibidetan jarri dizuet zirkulotxo bat. Eta hemen egoera fisikoak. Eta euskagu aukera diferenteak, ezberdinak. Eta ja hau izango litzateke aztertu sistema homogeneoak eta aztertu sistema heterogeneoak. Orduan hemen, sistema homogeneoetan aztertu egiten dugu solutua eta disolbatzailea, homogeneoetan, azpimarratu dizuet, homogeneoetan, baina heterogeneoetan ez dugu esaten solutua eta disolbatzailea, heterogeneoetan esaten dugu fase dispersoa eta fase dispersantea. Baina hau luze xamarra da eta hau datorren astelenerako utziko dugu, zeren gaur ez daukagu denborarik ba hau ikusteko. Horan kontutan izan, disoluzioak disoluzio direla, homogeneo direla, solutua eta disolbatzailea, baina heterogeneoetan daukagu fase dispersoa eta fase dispersantea. Ikusiko ditugu kasu ezberdinak, homogeneo heterogeneo. Baina hori gau denborarik ez daukagu, denbora joan egin zaigu, eta hori honena izango litzateke datorren aste lehenerako gauztea. Horan datorren aste lehenean ba ikusiko dugu. Ba bueno, ba eskerrik asko eta datorren aste, bueno, badaukagu GA taldea aste azkenean. Gogoratu atzo bialdu nizuen bezala, hiru laboratik egingo dugu. Zeren irterako laginak aztertuko ditugu eta hori laboratik egin behar dugu. Zipitrera ezin den mikroskopio eraman. Orduan, mikroskopio erabiltzeko, eta erabiliko dugu mikroskopioa,
hori astazkenean laboratik egingo dugu. Eta gero zerbait teoriko ere egingo dugu, ordu bete eta ordu bete, praktiko ordu betean eta praktiko hori GEA taldean. Eta laborategia, ba, bueno, batzuk izango dezute bihar, beste batzuk ostegunean, beste batzuk ostiralean. Orduan laborategian ere, ba, esan dizu dena laborategiko materialarekin eta experimento batzukin, ba, erabiliko dugu laborategiko materiala. Baina, bueno, hori ja aste honetan ikusiko dugu. Ba, eskerrik asko eta datorren astelenean jarrituko dugu. Bueno, ba, datorren astelenean arte. Agur, Jose Mari. Bai, agur, agur. Txata ezin dizut jarri, ez da galdu egin zaitor txata eta sentitzen dut. Ba, nik orain deskonektatuko dut eta, bueno, ba ondo izan eta astelenean arte. A ber, deskonektatzen dudan. Ale, aio. Bai, aio. Ai, nondago deskonektatzeko. Ja, galdu egin zait hemen. Nondagoen deskonektatzeko. Hemen txet deskonektatzeko. Ja, ez da. Salir de la reunión. Bueno, ba, ondo izan, astelenean arte.